Gizateria jauzi handi bat egiteko zorian dago. Iraultza kulturala hastear dago. Homo erectusak bizitza aldatuko dion aurkikuntza bat egingo du. Kasualitatez gertatu zen, eizara zijoazen goiz batean. Begi bakarra lehena zijoan. Begi bakarra kuskusero batzen. Beti ari zen sudurra beharrezen tokian sartzen. Izan ere, horrela galdu baitzuen begi bat. Ez dakigu zergatik, baina animaliarengana hurbildu nahi izan zuen. Nahiz eta mundu guztiak dakien hori ez dela egin behar. Baina animalia txikia zenez, harengana hurbildu nahi izan zuen. Hil zezakeen ikusteko. Bere taldekideek ikusi zutenean, burua galdu zuela pentsatu zuten. Animalia horrek hondamendia besterik ez zuen eragiten. Arriskutsua eta bukaezina zen. Ondoren gertatu zen ulertezina izan zen. Zauritu ondoren, animalia jarraitu egin zion, edo hobeto esanda, animaliaren zati txikiago batek. Abisatzen saiatu ziren, baina ez zen berehala konturatu. Errazil zuen, errazegi. Misterio bat zen. Abisatu gabe, taldeko jakintsua oraindik hilda ez zegoen animalia handia ikustera ere joan zen. Eta horrek harritu egin zituen beste taldekidek. Jakintsua oso zentzuduna izaten baizen. Jakintsuak ulertu zuen gertatzen ari zena. Animalia ez zen hain arriskutsua. Lantza baten puntan eduki zezakeen. Baina gehiago hurbiltzen baziren, ziztatu egiten zuen. Ikutu ondoren, usaina geratzen zen eskuetan. Prrr izan zen suari jarri zioten lehen izena. Beldurra gainditzen hasi ziren gizakiak eta prrr dantzan ari zen beraien aurrean. Ez zuten ideiarik ere aurkikuntza horren ondorioz aurrerago egin ahal izango zuten guztia. Berehala ulertu zuten suak ematen zion guztia jaten zuela. Eta zenbat eta gehiago elikatu, orduan eta gehiago hazten zela. Putz egiten edo haizeak ukitzen zuenean haserretu egiten zen, baina jada ez ziren beldur. Askoz ere beranduago, kasualitatez, egosketa aurkitu genuen. Animalia bat eman zioten jateko, eta usainak gosea zabaldu zion. Zaila izan zen puska bat berriz kentzea, baina sari bat bezalakoa izan zen. Animaliak ematen jarraitu zuten ordutik aurrera. Gustoz baina baita beraien goseagatik ere. Haragi goseak min gutxiago ematen zuen sabelen jan eta gero. Harrigarria bada ere, suaren domeinuaren historia hau duela 1,500 urte gertatu zen Eurasiako bi muturretan. Txinan eta Frantziako Bretanian. Ondoren, gizakiak bizi ziren leku guztietara zabaldu zen. Sua gizakiaren lagun bihurtu zen. Hobekuntza handiak ematen baitzizkien. Armen puntak gogortzen zituen. Basapiztiengandik defendatzen zituen. Argia, beroa eta segurtasuna ematen zizkien gau ilun luzeetan. Zaila izan zen sua konkistatzea. Milaka saiakera egin behar izan ziren gizakiak sua piztu, gorde eta itzali zezakela ulertzeko.